eta artista badator orain, eta artista honen lanaren muestra, hauxe, ikus dezagun, dantza! Eta artista bentsa, Telmo Esnal, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze irudi ikusgarriak eta gustagarriak. Bueno, hori da asmoa, ez? Euskal dantzei bueltatxo bat eman, da erakarri egin publikoarentzat, ez? Hau zer da, pelikula baten... Zatitxo baten zatia, esan genezake dela, ez? Bueno, laguntza jaso genuen garatzeko proiektua, eta diru horrekin egin deuna da, hobeto esplikatzearen nolako proiektua da, dantza bat grabatu, transizio musikal batekin, eta hortik atera dugu trailertxo hau, pixka bat, ea lortzen dugun finanziazioa pelikula bukatzeko. Trailerra, muestra hau, sarean dago, eta tolare batean hartutako dantza da, ze dantza da hau, Telmo? Hoi da almute dantza, da, Arratiako dantza, baitare Bizkaiko banakoa eta erregelatako pausoekin dantza berri bat, sortua Jomari Urbeltzatik. Eta Juan Antonio Urbeltzek parte handia duelako, ez da? Sortu zuten, da guk egin duguna da, egokitu dantza hori espazio hortara, ez? Ja, tolarean egin duzue, Juan Antonio Urbeltzek dantzen aukerak eta egin du, zalantzari gabe, argia dantza taldearekin, eta bera gainera tradizio handia du euskal folklorearen aztertzaile lanetan, eta gero irudietan ikusten dugun hau da, tokiak eta diseinuak, jazkerak, eta baita musika kolpeak ere asko zaindu dituzuela, ez? Bai, azkenean da, elkarlan bat, esan genezake, Koldobika Jauregi berak egin ditu diseinuak jantzienak eta atrezoak eta bat, eta Juan Antonioekin batera, hiruen artean, bere Juan Antonioren teoriak edo horti horiek abia puntu bezala hartuta, nik egin detena da gidoi bat, histori bat kontatuz, dantzaz dantza, histori bat kontatu. Ondo esplikatzen dugun orduan, hau pieza bada, 20 pieza izango dituzke pelikula honek, gutxi asko, zinerako egin nahi duzue, eta 3 guraso ditu honek, esateko, importantena printzipala zu, baina gero dago Urbeltz eta Koldobika Jauregi. Bai, hori da. Hori izango litzateke, eta protagonistarik ez dago, pelikula honetan? Ez, protagonista dantza da, bera, ez? Momentuka azaldu daiteke dantzari bat pixkat garrantzi gehiago daukana, baina ez, Euskal Herrian ez dago eroerik, Urbeltzek esaten duen bezala, beraz korala da. Ja, eta hizkuntza berriz gorputz hizkuntza da, baina ez dago... Ez da hitzik egungo pelikulan, baina bai kontatuko degula histori bat, ez? Eta dantzak jarriko ditugu, ez dakit nolabait esateko, gertatu ziren lekuan edo pentsatzen dugun lekuan gertatu zitekela, lehenengo aldiz dantza hori, ez? Ja, haze erronka, ez? Bai, erronka, baina oso polita izaten nahi da prozesua. Dantzaren bidez historio bat kontatzea, hitzik gabe, eta horrek gu guztiok atrapa gaitzala, ez? Bai, baina, kontuan eukita euskal dantzak oso diferentea direla, eta jatorri asko dituztela, eta nik uste oso erakargarri izan daitekela. Arolaza! Dantzazale amorratu egia izemen? Zalea izatea zaparte, baita parte ere, ez? Baita ere, bai. Dantzaria, Telmo bera bezala. Nik uste dut hori aipatzekoa dela, nik uste dut Juan
Juan Antonio Urbeltz eta Koldobikan zera aipatzen da parte hartzea, baina Telmok baditu, nik uste pelikula honetan bi begirada, ezta? Bai, ni dantzaria izan dagoa naiz, ez da git, 25-6 urte arte izan dantzan, hasieran zarautzen, iratzarri dantza taldean, gero goizaldira pasaritzen, eta azken dantzak egin ditugun argiarekin, 8 eta lakiketan ikuskizunetan. Beraz, ez da zerbait arrotza dan, niretzat arrotza danik, eta bizi izan ditut, eta ez da, nik uste betidanik izan dudala gogo hori euskal dantzekin pelikula ditzekoa, ez? Alegia, barnetik datorkizun zerbait dago, ez? Bai. Hor zeneukan gogo bat eta zera bat, ez? Mutilak bakarra ikusi ditugu muestra honetan? Bai, ara tokatu da. Ez daukagu... Nigatik balitz, ja honezko bigarren pieza bat grabatzen egiko nintzen neskekin. Neskak izango dute presentzia, noski, baina, bakoitza bere momentuan irtengo da, hori hala da. Dantzak dian bezala dia. Zera, Telmo, zuk aipatu duzu, ez? Aspalditik zeneukala buruan zerbait egitea, bi gauza horiek ustartuz, batetik dantzari eta bestetik zinemagile. Zergatik itxaron duzu orain arte, edo zerk bultzatu zaitu orain urrats hori ematen? Hor gertatu dana da, ni aspalditik neukan ideia zerbait egitekoa dantzarekin, eta urte berri hona mona egiten nitzala Koldobikakin, harremana daukat, laguna dut, eta askota esaten zera, itzen berdi hau, ideia bat daukat buruan, eta denean, itxointzaz, nahiko liantan bilek, eta pelikula bukatuala, galetu nian, gatu ginean hon baten, da zeruan buruan darit, esan zian, euskal dantzakin zeo zein beharko genikek. Eta orduan, pentsatu nian, ja, bi baldin bagaituk, ideia berdinakin momentua iritsi dek, hau bultzatzekoa ez. Eta hor, hasi ginean biok, eta ikusi genuen, nunbaitera jo behar genuela, euskal dantzan murgilduta zegoen norbaitekin itzen barra zegoela, eta Juan Antoniona jo ginean, zuzenean. Eta berak bilera luzeak izan ditugu berarekin, grabazio luzeak egin dizkigu baitare berari, batez ere datuak eta lortzeko eta gidoia idazteko. Hortxe dago muestrako pieza hau, eta orain laguntza bila zabiltzate, laguntza finantziazio bila. Aurkeztu dugu Euskal Telebistara, komisioa hemendik gutxi izango bat, eta erantzun jasotzen dugun. Jaurlaritzara bialduko dugu, Telebizio Espainolare bai, eta betiko lekuta jungo gea ez. Baina hortaz aparte, iparralden sortu da produktora berri batekin, koproduzio bat egin nahian gabiltza, nolabait Espainiko eta Frantziko diruak hartu gure pelikula bat diteko. Ze honen bokazioa euskal dantzak nazioarteratzea ere izango litzateke, ez? Pentsatzen dut, bokazio handixamar batekin jokatuko duzuela, eta hizkuntzaren arazorik ez dagoenez? Nik uste lotura asko daudela euskal dantzak eta beste lurralde askotako dantzekin Kaukaso aldean edo Morrisak eta orduan antzekotasun handia daude. Horrek niri pentsatu arazten dit, badagoela interesa hemendik kanpo euskal dantzei buruz ez. Eta zuri, Telmo, zer iruditzen zaizu daukala izan dezakela euskal dantzak interesgarria kanpora erakusteko? Zer iruditzen zaizu sor dezakela interesa? Iruditzen zaite oso dantza desberdina dela eta oso aberatsa dela. Eta ezagutzen duen jendeak, balorea handia ematen die, baina nik uste gaur egun gure herrian ez direla baloratzen gure dantzak baloratu beharrian bezala, simbolikoki eta altxorra handia dira. Etxean daukagun aberastasun hori balioan jartzen asmatu beharko genukela, hori alde batetik, eta kanpora atera ere bai, ez? Eta munduko suerte ikan duena. Vale, venga. Bai, gaurko saioa, hementxe amaitu behar dugu, txalo bat.